Kaixo, aktore bati antzeztuko duen testua itzultzera gatoz. San Nikolas plazako tabernariak bidali gaitu, lotxagabeak. Joan korrikan, mai batean astu zaiola esan digu. Ekaitz, behar duelako esan digu korrika etortzeko, ziur. Hona deituko dut. Nor da? Kaixo, aktore bati libretoa itzultzera gatoz. Tabernako mai batean astu zaiola. Orantxe jaitiko nahi. Ez kezkatu, guk emango diogu, ireki meze. Zer diozu? Bera jaitzira dira. Ez alduzu nahi antzokira sartu eta korridore guztietatik ibili aktorea aurkitu arte? Zer? Ez, kaleko zarata da, ireki meze. Ezin zarete kamerinoetara joan. Atea irekiko dizuen. Zarreran itxaron. Bikain, guazen, segurtasunako langilea etorri baino lehen. Etorri gurekin kamerinora. Eta aktorea eta antzokia ikustera. Oso polita da. Ni askotan sartu naiz konturatzen ez direnean. Ez galtzeko mapa bat eta guzti daukat. Kontu zainize, korrika, deskarga gunera, azkar, norbait datorrera. Hemen ez gaituzte aurkituko. Antzezlaneko estenografia ekartzen duten furgonetak hemendik sartzen dira. Deskargatu eta karga jasogailura eramaten dute, Ereaga edo Arrigunaga aretoetara igotzeko. Antzoki honetako areto guztiek Getxoko hondartzen izenan dauzkate. Ideia ona da, egia, arkitektuari bururatu zitzaion. Berak eraiki zuen musikebarri izeneko antzoki hau. Musika, dantza, antzerki eta zirkoarentzako etxe berria esan nahi du bere izenak. Honek guztiak batera arte eszenikoak deitzen dira. Zaskarra naiz ez da, horrela jaien nintzen. Nize orain nora goaz? Mapa aterako dut, behin egin nuen hau laberintoa baita. Hemendik Arrigunaga aretoko kamerinoetara joan algara. Agian bertan aktore nagusia dago, eta libretoa ematen diogu. Ahaztutako libretoa. Hau bai poetikoa. Bai, oso poetikoa, baina arrete ipini eta begiratuea norbait datorren. Eta zuek, iso, bestela, segurtasun langileak aurkitu eta kalera eramango gaitu. Eta oso divertigarria da. Inorrez, guazen! Heldu gara. Begira, hemen dago antzeslanerako estenografia oraindik aretora igo gabe. Deskargatzera laguntzen dutenek, trompos, kriu, pipas, jantz izenekoek, estenografia aretora eramaten dute, zuzendaria agintzen dienean. Hauze, Arrigunaga aretoa da. Karga jasogailutik hurbil dago deskarga erraz egiteko. Kontuz, begiratu lehenengoean norbait dagoen. Inorez agerian, guazen! Gustuko duzue? Aretonek trikimailu bat dauka. Antzeslanak italiarerara egin aldira. Italiarerara da... Publikoa, nik eserita dagoen tokian esertzen denean, eta konpainia zuek zaudeten tokian antzeslana egiten duenean. Baina antzeslana ere egin daiteke publikoa eszenatokian dagoela konpainiarekin. Eta orduan... Etorri, makinistek egiten dutena erakutsiko dizuet. Ez, utzi niri mesedez, hau pila bat gustatzen zaiteta. Niri ere, tira bestea. Hau erakusten uzten badidazu, zuk oialdegia erakutsiko diezu. Ongi, oialdegia oberena da, asko gustatuko zaizue. Bueno, ehaltzen garen harrapatu baino lehen. Horretarako korridoretatik isilik eta azkartzo joan behar dugu. Begira, inizetu. Botoi hau zakatzean, besaulkiak gordetzen dira eta guztia garbi gelditzen da. Horrela, antzeslan ezberdinak egin daitezke, baita kontzertuak ere. Listo, joateko ordua. Guazin kamerinora, libretoa itzultzera. Errepasatu beharko du. Ekaitz, zure txanda da, begiratu ea norbait dagoen. Banoa.
Ez dago aktorea. Erea Garetoko kamerinoetara joan behar dugu. Bai, jarraitu niri. Bagaude! Begira, estenografia jarrita dago. Lehenengo, estenografia jartzen da. Gero, fokuak jarri eta bideratzen dira. Pertsonai guztiei ondo ikusteko. Hemen, eszenatoki burua dago eta alderdi teknikoa antzezlanarekin koordinatzen du. Gustuko duzue? Oso handia da, Hemen ahotsa igorri behar da publikoak oso ondo entzuteko. Ekaitz, ezer zaitez bezaulki patioan. Nik hitz egingo dut eta esaten didazu ea ondo entzuten didazun. Eguraldi bikaina egiten du paseo... Ez da entzuten, Eguraldi bikaina egiten du paseo bat emateko nire arropa berria jantzita eta nire hamsterra bere bidaia kasan hartuta. Orain, jolas bat egingo dugu. Ea nor dakizkien antxokien gauzen izenak. Ni hasiko naiz. Nola deitzen da publikoa esertzen den tokia eta nik eserita nagoen lekua? Bezaulki patioa. Eta... horko makina horiek? Kontrol kabina. Hor soinu eta argi teknikariak daude. Eta... hor goian dauden bezaulki irtenak? Palkoak. Nire txanda. Orain eszenatokian seinalatuko dut eta zuk esaten didazu bere izena. Antzezlana egingo duen konpainiak ekartzen duena eta jartzen duena eszenatokian. Estenografia. Oso erreza, beste bat. Eta... oial horiek? Hankak edo kaleak, beste bat. Eta argi ematen duten gauza horiek? Fokuak. Eta oial luze hori? Hori ez dauka izenik. Badauka. Ez dakienean ez daukala izenik esaten du. Trampati hutsa. Bambalinoia da. Eta zer dira gorko pantaila horiek? Pantaila horietan azpitituluak proiektatzen dira. Entzumen mugak duten pertsonentzat. Eta oiala horiek aho oialak dira. Baldakizue zergaitik dakigun hainbeste antzokiari buruz? Antzokira klubeko kideak garelako. Bertan, antzokia eta zuzeneko arteak gustuko dugun pertsonak gaude, eta liburuak eta marrazkiak ikusten ditugu antzokiaren atalekin, eta lan egiten dutenen lanbideak azaltzen digute. Baita antzokira inor konturatu gabe sartu eta ikusten dugulako zer egiten duten. Tira inize, guaiz! Hau, jostuntza gela da. Hemen, pertsonaien jantziak josi eta lisatu egiten dira. Antzoki batzuetan, pertsona bat dago diseinatu eta josi egiten dituenak pertsonaien jantziak. Eta orain, guazen. Aktoreari itzuli behar diogu libretoa. Bai, guazen. Ez dago inor. Tira inize. Utz ezazu libretoa mahai gainean, eta goaz oialdegira. Begira, hemen makillatzaileek pertsonaietaz makillatzen dute. Eta ile apantzaileek orrastu eta ile ordeak jartzen dituzte. Izugarri gustatzen zait leku hau. Begira inize, kokodriloak erabiltzen dituzte. Eta txakurra! Begira, antzezlan honetan txoriak ere agertzen dira.
Familian gozatzeko umeentzako antzerki bat dirudi, ez da? Bai, bueno, hemen utziko dut itzultzen denerako. Orain ez dakit non dagoen. Baina misioa lortuta. Orain goazen Ereaga aretoko oialdegira. Beste areto bat igaro behar dugu erra heltzeko. Mapa aterako dut. Bai, Balanar aretoa. Oso polita da. Izugarri gustatuko zaizue. Entzun, mesedez. Oso gutxi gelditzen zaigu antzestokitik ateratzeko segurtasun langilea ikusi gabe. Beraz, isilik. Ez dezagun dena zapustuko. Bai, jarraitu. Hau, Balanar aretoa da. Hemen normalean dantzatu egiten da. Batzuetan, honelako espazioak dantza prestakuntzak egiteko erabiltzen dira, eta profesionalak ensaiatzeko. Gustuko duzu? Bai. Orain, oialdegira joango gara. Antzokiko lekurik altuena da. Makinistek agak pantailekin eta mikrofonoekin igo eta jaisten dituzte antzeslanaren aurretik eta ondoren. Etorri nirekin. Hemen ikusten dituzuen barra hauek hankak eta oialak eskegitzeko agak dira. 53 aga dauzka. Lehen esan dizudan moduan, makinista hemen jartzen da. Ah, bale. Bueno, jada bagoaz. Foyer edo hall printzipalean gaude. Musike barriko bisitari guzti ongi etorria ematen duen gunea da. Beitu, arropa zaindegia. Antzokira zatoztenean berokiak utzi aldituzue. Eta basurtxoak zaretenok hobeto ikusteko besaulki batzuk daude. Aurralkiak deitzen direnak. Jada, gure klubekoak izan zaitezkete. Bai, baimena ematen dizuegu gure klubekoak izateko. Antzokira! Bueno, azkenengo lana. Sarrerak saltzen dituena? Sarrera saltzailea. Eta zure besaulkira eramaten zaituena? Areto zaina. Eta nor sartzen eta irteten den zaintzen duena? Segurtasun langilea. Iai harrapatzen gaitu, Bai, lortu dugu, ez dut sinisten. Bueno, antzokian ikusten gara ekar. Agur!